Arratsaldeon Bilboko Bizkaia pilotalekutik Kutxabank Ligako final aurrekoa jokatuko dute irudietan dituzuen lau pilotari hauek. Gaubekak eta Gordonek, Justo eta Urrutiaren aurka. Bost bikotek parte hartu dute aurtengo txapelketan. Ligaxka bukatu ondoren, lehendabiziko postuan amaitu duen bikoteak txartela zuzenean lortu du datorren larun batean, errege egunez hemen finala jokatu ahal izateko. Nekol eta Ibargarai izango dira hain zuzen ere bertan gaurko irabazleen zain egongo direnak, eta gaur 3 set eskuratzen dituen bikoteak lortuko du datorren larun baterako txartela. Bi aldiz jokatu dute aurtengo txapelketan bi bikote hauek elkarren kontra, bietan Justo eta Urrutia izan dira irabazle, baina 3 eta 2 oso gutxigatik irabazi dituzte biak, beraz pronostikoa nahikoa orekatua dago eta hemendik aurrera jokatzen hasiko diren partidak balioko du eta ez iraganak. Mikel Aierbe, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bi aurrelari veterano eta bi atzelari bizkaitar gazte. Bai, hori dek, ezta, aurrian, azkenengo 10-12 urteatako bi oilarrak edo bi figurak, eta atzian bai, Iker lehen urtean debutautakoa, eta Iñaki oendala hilabete eskas edo. Bai, eta zeran, nik uste diate partidu berdintzu zamarra aurkezten dekela bintzat. 40 urte ditu Esteban Gaubekak, Armintzarra da, 1,80 zentimetro eta 80 kilo. Atzelaria Iker Gordon, sopelakoa 27 urte, 1,83 zentimetro eta 80 kilo. Urdinetan aurrelaria Pablo Hernán Fusto, veterano hau ere, 37 urte, 1,88 zentimetro eta 85 kilo. Eta denetan gazteena Iñaki Urrutia 23 urte, Armintzarra Esteban Gaubeka bera bezalaxe. Hasi da final aurrekoa, Gordonen sakearekin. Justo kairez erantzun dio ezkerrez Gaubeka. Asko arriskatu du goien, baina barruan izan da Urrutiaren pilotaka da. Txaparen gainean utzi Justok eta lehendabizikoa beraientzat bat eta huts. Bai, suerte pixkatekin, baina tanto izan dudek. Aurrekariak aipatu ditugu, bi partida jokatu dituztela euren artean. Lehendabizikoa txapelketari hasiera eman ziona Armintzan, azaroaren 24an. 3 eta 2 irabazi zuten Fustok eta Urrutiak, baina tanto gehiago egin zituzten aurkariek 10 eta 4, 9 eta 10 eta 10 eta 3 lehendabiziko 3 setetan, eta azken biak 8 eta 10 eta 9 eta 10 irabazi zituzten Gaubekak eta Gordonek. Bigarren garaipena argiseagoa izan zen, 5 setetan erabakitzen, baina azken bietan 4 tanto baino ez zituzten egin bien artean Gaubekak eta Gordonek. Jokoan bigarren tantoa. Justo baztertu egin zaio, ala ere eramateko gai izan da, eta bote txiki egin dio gero Justori. Neiko indik hor gorputza paetaldea sartu dik eta salto txikitxo baltan eman dik, eta neiko indik Ikerrek. Berdinketa. Sakea. Gordonek aterako du. Urrutia. Justo, eman dio. Ondo Gaubeka ere. Zabaletik. Ondo bildu du Urrutiak. Gordon. Gaubeka. Kostatzen ari zaila pilota mugitzea. Bai. Hobeto guen, Zeban, ondo Iñaki. Justo sartuko da jokoa, baina gaizki sartu. Bai, gaizki sartu dek hor oso berak haindi pelota da usteko obio guan. Bai, Iñaki gaina jarrita zitxon da. Bai. Ez dakigu pelota oraindik hotza dagoelako edo zeken xamarra delako, baina kostatzen ari zaie mugitzea. Bigarren tanto egin dute Gaubekak eta Gordonek. Bote kaskarra egin eta arrope egin du, hala ere tanto gaizki sartu da Justo. Ez zerretzuen sakea zen, baina argentinarrak gaizki ipini du pala. Eta zuzenean kontrakantxara alde egin dio.
3-1. Setak betiko moduan 10 tantora jokatuko dituzte. 3 egiten dituenak lortuko du finaleko atea zabaltzea. Gaubeka, Justo. Gaubekaren bipareta, igarri egin dio Justo, kondo. Urrutia. Eta zaila zen Gaubekaren txat, ondo moldatu da. Ezkerrezara bikain. Tikitaka polita aurrelarien artean. Bai, arke ditu. Ondo. Oso ona, urrutia pilotaka da, aukerakoa Fustoren txat. Erki, Gaubeka, oso toki txarrean jarri dio. Ipareta orain bai. Aiatukoek. Bai, gainean jarri. Bai. Eraman Gaubeka, gaze tantoa. Justo que estie, zer egin. Batez. Ezkerra ez gehiago. Ondo Iker, nik kanpoa. Txaloak. Bai, hor Justo ginik, Esteban lurren titxakan, Iker erdizalduta lauparen, da ez di bate asmatu. Baina azkenien behar jentzat tantua. Gaubeka bikain jokatu du tantu honetan. Bai, ezkerrez oso ondo ikusite Esteban, Bai. Bipaetare oso ona, baino, Iñaki nola erraz gainea, Bipaeta ondo botata eta ala ere erraz, iritsi dek. Urrutiaren sakea. Berriz ere atzelaria, joan da Zabalera pelotaren bila, Erki gurutzatu. Gordon. Urrutia. Protagonismo hartzen ari da gaztea, lehendabiziko tantoetan. Justo. Hortxe du, argentinarrak. Zinean, Dabil. Bai, pasa ezintze bilek Esteban, Ondo jetxita, oso ondo jetxita. Beste bat, Fustorentzat. Orain gehiago enpalatu du. Emma atera joan da. Bai. Gordon eta kanpora alde egin dio Iruna. Baina, gogorra zituk, Pelote luzek eta gogorra zituk. 72 pilotaka da orain arte. Bigarren berdinketa Irunakoa. Oraingoz bere tokia aurkitu ezinik dabilena Justo. Hasiera hotxamarrak izan ohi ditu. Urrutiaren sakea. Utzi Gaubekak, toki gutxi zeukan Gordonek. Urrutia. Eskatu Ikerrek. Kanpoa. Oso, hasierak eskarra eman dio Justok. Bai. Normalean erritmoa berari gustatzen zaio jartzea, baina hemen adibidez oso gutxi lagundu dio gorputzarekin palari. 4-3. Gordonek atera du. Gora Urrutiak. Bai, bizpairu pelotak adeukixik horre, txapain guruan, altura man nahi antzebilek, baina garo, arrisku gehitxo hartzen. Erdiak egin dituzte lehendabiziko sakean, labur gelditu zaio bai Gordoni. Lau eta bost. Bi atzelariak ondo, hobeto Gaubeka Fusto baino, baina tanto baten aldea besterik ez dago markagailua. Urrutiaren sakea. Gaubeka. Argintzarrak atzera, bere herritarrak ederki eutsi dio. Enman orain Iñakik. Gordon. Justo, bien tartean jarritakoa. Ondo Iker. Bat erreza pelota hori, Justo aurrera. Ezin kendu Esteban nahi pasa ezin zebilek. Urrutia. Gordon. Ondo. Erra. Iker, oso, na. Pasatako pelotan nola. Bai. Bi atzelariak protagonista lehendabiziko tantegoetan. Gordon. Urrutia. Erra. Aurrelaria begira.
Lanean atzelariak tanto honetan. Beti gora ondo atera du Gaubekak, justo. Airez Gaubekak. Ez, ondo. Hogeita hamargarren pelotaka da Gordonena. Bildu Fustok. Oantxe intzio pixkat. Oantxe, bai. Oantxe intzio, bi pelotaka da hauek. Oantxe intzio pixkat. Ederra izan da tantoa, 33 pilotaka da jo behar izan dituzte. Azkenean Fustok erabaki du lehen da bizikoan ezin, baina bigarrenean bai. Asko gaiztutu du pilota. Azkar Hormarekin lehen da bizi, errebotean ondoren. 3. berdinketa. Urrutiak atera. Errebotean Estebanek. Ondo, amotx gauzako errebotia, Hala ere, nola eraman duen. Zaiz Batez. zeukan Estebanek. Saldu indeko, saldu. Eraman Gordonek. Zelota zaila asko sartzen ari dira bi atzelariak. Justo, Eskura utuziok. Urrutia. Eraman Fustok. Gaubekak ondo jarritakoa. Hori ezin. Dotore jarrik horre. Lan egiten ari den Iñaki Berrutia atzekalde horretan. Bilak Iker beare bai, oso lan hona egiten ditu bilak, Gaine ikusi behar ditu aurrela hauek atzela asko behartzeile, pelota txarra asko eta hor merita ondila zekatek. Baina partida hasiera badek, hor hotzien harrapatzen dik eta pelota txarra asko ditu ematen. Baina ritmo altu xamarrare bai, hasiera izateko. Partido luze jute baek, bate-batek antzeman goik. Sakea Gordonek, Urrutia. Beharra pelotaka da. Justo ezin. 7 eta 5. Baina bigarrenak eskerrez, ez gitxa goituta, Eskerrez hor pelota honek behantzako ez zitxakan zailtasun espezialik. 3 pelota galdu ditu. Hori ez zitxakan, bate. Ikerren sakea. Utzi Fustok. Berandu xamar konturatu da sartzekoa zuela Estebanek. Hori ez. 8. Orain arteko alderik handien hauxe da markagailuan. Birritan izan dira bi tanto aurretik, baina 3 orain artez. 8 eta 5. Gaubeka eta Gordon aurretik. Justo. Gaubeka. Justo. Urrutia. Utzi Fustok. Gordon. Ondo, bai Iñakire. Eskubiz orain. Arrizarra. Erori egin zaio 9 eta 9 eta 5. Aukera handia gorriek. Bai, gorriak bikote bezala oso ondo dituk, Bilak, oso ondo. Eta ordinak Fusto pare bat eski, Iñaki beste pare bat eta hor txeziok aldia. Lehendabiziko set honetako azken sake atera du Iker Gordonek. Ondo, Iñaki. Eutxi Sopeloztarrak. Gaubeka. Justo. Atzera Gordonek, Urrutia barruan izango da. Ondo. Bai. Justo. Hori ez. Bai. Usteko guan, Gaixi sartu egor Esteban. Usteko pelota guan. 6 eta 9. Garaiz daude oraindik urdinak markagailua iraultzeko, baina ez dituzte lan errazak izango. Urrutia. Gordon. Erantzunearra. Aurrean izango du Estebanek, bote okerra egingo dio. Iritsi eta gaizto jarri, oso gaizto. Bai, ustekua, erreboteako igual
txarraz txatona errebotian, efektu askokin da... Bai. Oskar Ozar egingo zuen atzeko behira hori ikutu eta. Bai, Esteban egor bote txarra intziok eta ez dik erabaki txarra hartu, baina fustok antzeman intziok. Zazpi eta bederatzi. Urrutia. Iñakik indartsu, usteko esan diola uste dut, bai. Ikerrek. Barruan, uala uste janik, Edo sartzeko esango ziren. Bai, ni uste diate barruan, uala, hemendikan behintzat. Zortzi eta bederatzi. Bat berdintzeko, bi irabazteko behar dituzte Fustok eta Urrutiak lehen da biziko set hau. Ies egindakoa Zabalera tanto izango da, bederatzi garrena ezin izan dute egin, lehen da biziko seta Mikel Gorrientzat. Bai, ala, ez da, alde pixkat atea eta azkenien hortaz aprobetxatu dituk. Gio urdinak taka txiki bat indie, baina bueno, azkenengo tanto nik uste suerte sindikela Estebanek, baina bueno, hemen dana balioik. Bueno, eta ez dakigu, bi bikote hauetatik zein izango dan hemen errege egunez, baina bikote bat bai, Nikol eta Ibar Garaik osatutakoa, hemen da Xavier. Bueno, kontrarioak ikusten, nortzuk izango te diren, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, bai, uste partido polita daula gaur, eta ber, kontrarien zain, ez? Goizean entrenatzen izan zarete biak, ez? Bai, hori da, gehatu ginean, bueno, pixka bat entrenatzeko, ja, bi aste jokatu gabe, eta pixka bat, enkantzatzeko, jokatu garra dago, ez? Hasieran ipatu zenuten pixka bat elkar hartzea kostatzen ari zitzaizuela, emaitza begiratuta badirudi ari zaretela lortzen, ez? Bai, ez, uste dut ja aurkitu dugula termino medio bat esaten den bezala, biok gustora jokatzeko, ez? Kostatzen zaigu jokatzea, zen berak pelota asko jo barritu balortino esatzeko, nik ere bai, kostatu zaigu, tarte hori topatzea, baina, bueno, uste dut topatu dugula eta ber final egunean funtzionatzen duen, ez? Urtean asko daramatzazu, baina adituek diote, inoiz baino beto zaudela gaur egun. Bai, ez, uste dut ja lehen urtean ere bai bost txapelketa jokatu, ofizialak bostetan finale iritsi, aurte lehenengoa, finalea ere bai, eta uste dut heldutasuna iritsi zaidala, ez, kirol mailan 32 urteia, eta uste dut ja kantxan egoten badakidala, eta hori da gehien batez. Suerte eta gozatu partidarekin, eta larun batean zer gertatzen den. Bale, eskerrik asko zuai. Xavier Ibar Garai, Dan Nekolekin batera partida ikustera etorrita. Hauena sorpresa izan alda, Mikel, zuzenean txartela bereiek eskuratzea? Ez ziat uste, nik hasiera batian ikusten ian ibitza bikote bezala oso bikote potentia, baina, bueno, zea hori ikuste genian, ez da, elkar gora bera askokin, geho elkarrekin ituan askotan ondo ulertzen, geho askotan azerretu edo norbea bere kabuz jokatzen hasi, eta hor hola estek jokua batzen, ez da, hola este bikoti egiten. Baina gero beste alde batetik ikusi genian pixkat azteituan ian elkar ondo ulertzen da pixkat bakoitza bere pelota sartzen da orduan bikote oso potenti egite die, bilak oso jotzaile dituk, danek zekaken utzunia Xabierek primeran tapatzeziok esker horrekin eta guztia bikote bezala konpensatuena behar ditukela. Bilboko Bizkaia pilotalekuan, final aurrekoa ikusten ari gara Kutxa Bank Ligari dagokiona, lehen da biziko seta Gaubekak eta Gordonek irabazi dute, baina 3 egin behar dira finala jokatu ahal izateko. Bi bikote hauen arteko, orain artekoetan, Fustok eta Urrutiak irabazi dute, 3 eta 2, justu, gaur urtea, lehen da bizikoa besteek eraman dute, hasi da bigarrena, Urrutiaren sakearekin. Erantzun gogorra, Gordonena tanto izango da. Atzen gehatu Gordinaki, duda indik eta azkenian hor aurrak ajun berdek. Behin ateatakuan frontoi honetan mitzat 8 ajun berdek. Eta atze samarrian gehatuek, eta azkenian botia aurrian intziok eta hor lanak asko zailtzituk. Sake atera du, zuzena Gordonek, ondo erantzun dio Fustok, tanto izango da.
Argentinarra pixkanaka partidan sartzen den, ikuskizun ona ikusi nahi dugu gaur. Prest dagoela ematen du Esteban Gaueka horretarako, baina justo Bai, pixkat... tristeantzean ikusi dugu lehen dabiziko Bai. Beti izan dudek, pixkat motorra handiko mutila eta hotza marra. Jo nik usteat hori urtiakine, gehiago antzeman gozako ez da. Ostasun hori, gehiago kostatuko zako martxan jartzia. Urrutia. Ondo. Iker, oso ondo. Baina goiti defentza oso ona sekak, asko gozatzen dik, Iñakik eta asko oso ondo defenditzeik. Oain suerte zindakua Estebanena, Bieta bat. Lehen ere antzeko bat sartu dio Zabalean, da ere nahi gabe egindakoa. Baina berdin balio dute. Konzentratuta Fusto, sakearen zain. Eskubiz sartu da. Gora Gordonek. Eta erraz hautsa egin du hor. Bai. Zortzina partida jokatu dituzte orain arte txapelketan. Fustok eta Gauekak 20 puntu eskuratu dituzte. Gauekak eta Gordonek bat gutxiago 19 eta Nekolek eta Ibergaraik 21 lortu zituzten. Fustok eta Urrutiak 5 partida irabazi eta 3 galdu lehendabiziko fase horretan. Launa, Gauekak eta Gordonek 4 irabazi eta beste hainbeste galdu. Urrutiaren sakea eskura eman dio Gauekari. Ora, okerra sakeak orain ere. Bizak errezkan ikusi eskura eta ez die barkatu ez da. Laukoteko veteranoena Esteban Gaueka, baina ilusioz gainezka dago. Bai, horrek Esteban beti eukik, oso kompetitibo izan dute, beti guaindikan hori oso ona eukik. Batzutan gehitxotan, ez da? Baina 40 urtekin dagoenikan ikuste joke frontoira gozez da ilusioz etortzen dekela eta hori gauza handia dek. Justo ezker paretaren kontra lortutakoa. 3. berdinketa, 2. joko honetan. Lehendabizikoak izan duen jarraikortasuna faltatzen ari zaio, 2. Bai. hasiera honi. Lehendabizikoa Horrengo tantu egintzat oso pelotatu izan ditu. Luze. Horretan ari da pixka bat utxe egiten Urrutia 2. set honetan Menipein. Eskura eman dizkio pare bat sake Estebani, hau berriz Luzeegi atera du. Urrutia. Hortxe du justo bila joateko, baina Berando xamarrabiatu da eta ez da iritsi. Gaueka. Ondo. Berriz ere Esteban, ezker ezkerri da justo ematen. Eskubiz iritsi da. Oso pelota zaila zen, nola jarri duen. Ondo Iñaki, egarki jundeko aurrea, valiente. Baita Gordon ere. Gaueka. Gordon. Justo. Estik asmatu. Gozakaitzio zieroz. Pablo, Esteban. Eman Urrutia. Eharra. Baita honeke. Gora. 26 pilotakara jo dituzte, 2. joko honetako 8. tantoan azkenean Ikerrek goiko koltsoira. Baina atzela jakeia ditu pelota gozatzen, horrela ja baino. Urrutia. Ea nola moldatzen den sakean. Creo que eskatuta izango da. Ondo, neikua de. Olako bi aurrela eukitaparen atzela jan aurrenengo inkizuna sakian behintza dut eta horrela jakendu.
Arresto erraza hautsi egin du Iker Gordonek. Ezorretuena. 5-4 urdinak aurretik. Toki honean jarritakoa. Justorentzat egokia min egiteko. Nestik askoikin, Urrutia. Gaubeka, justo. Ondo. Ondo Iker, Oso oso pelota ondo. gaiztoa. Oso ondo Iker. Jotzen, azitzen aide pelota, oso ondo aide. Gaur aukerako pelota eta ez gai bildurre zehamat eta ez, agintzen aztendek. Eta atzekaldean errebotearen ondoren atzean Dan Nekol, Ibar Garairekin finala datorren larun batean jokatuko duena. Eta Ander Landeta ere bai, txapelketanetan parte hartu Eta Erike bai, hotze zidanak. Erik Zubiri. Bai. Urdin, 6-5. Asko jatxidek, pelota, normala baino gehitxo. Bost berdinketa izan ditugu orain arte. Bai, luzatu, bai, baino, ez tegitxi. 6-5 orain Urdinak aurretik. Gaubekak atzera, Urrutia. Ondo Iñaki, Iker. Ondo, egarra, Iker, Hori egarra. Guantxe Esteban esaten nahi dek, etortzeko atzetik aurrea, arrazoi guztia zeka, hor atzela jan pelota dituk, atzela ja hor gaina karreran harrapatzen dik eta gorputzak indan emate jok eta hor netzako bintzatu ditu atzela batentzako pelota ikonenak. Airea sartzeko altura gintzet horrek ire karreran harrapatzen dik eta hor agintzen jartzea iz. Zenbakiero, bat egin dute markagailuan bigarren set honetan. 6. berdinketa. Neko Larri. Gaubeka, justo gutxi, Bai, berandu xamar. Sartzeko txarra, usteko ere txarra. Zazpi eta 6. Gorriek orain aurretik. Urrutia. Gaubeka, Zulora pelota. Bai, ondo, oso ondo. Justok ez du pasatzerik izan. Urrutia. Garra. Hortxe du, Justok. Guantxe pixkat. Ederki utzi dio Gordonek, Urrutia. Gora! Konfiantza, Iker konfiantza gintziok eta astin dintziok oneire. Hola otia hona dek. Gora otai, baino fresko zio, bezua lusatu itendik eta konfiantza gintziok. Beste berdinketa bat, 7. Bai, momentu, garrantzitsua dek gauzetian, 7. bigarrena. Justo. Urrutia, ondo jarritakoa. Bai. Oso ondo, neki. Aprobetxatzen nahi dituko aurreak adituken aire horiek oso ondo dituko aprobetxatzen bi atzealaiak. Bai, bilan tartea, eman da gainea, frontu izerrian eman da. Bere burua animatzen, haupa este. Gaubeka. Hortxe du, min egiteko moduko pilota. Egin dezake, bai. Bai. Zortzina. Bai, leheno bezala sakian egon deko errua, Berdinketaz josita doa jokoa. Eta Fustok 54 pilotaka da eta Urrutiak 70. Harrigarria datua. Bai. Oso gutxitan, ni behin ez diat ikusi olako, justo olako zenbaki
olako pelotaka gutxikin. Hartu da Argentinarra, Gaubeka. Pasatzea lortu du. 9-8. Etzekien eskatu edo zer egin dion atzelariak eta bada ezpada ere. Baina bea olako lanetan maixu dek, hor pasatako pelota eskerrez, da hoi golpe horrekin harritu ziu beti honek, Pablo. Ez tekela dominatzen ere ez, golpe hori dominatu izan dui, baina beti. Urrutia. Gaubeka. Aurrean harrapatuko du Estebanek. Justo. Gaubeka, Fustok eskubiz. Gordon. Sartu ingozako. Fustok erantzukizun hartu nahi. Berriro zabalea, ez tekearra hori. Eta ona izango da. Ez, baztertu egin zaio bederatzina. Ez dakit arlakorik askotan gertatuko zen, baina batetik bederatzira tanto berdinketa izan da. Gehiago ezinezkoa. Bai. Harritzekoa da, horren beste berdinketa, Aurrengotik azkenengo tantoa. Guantxo, buskatuko epa. Baten alde edo bestearen alde. Alde handia dago tantoa zeinek egingo. Bai, asko aldatzen dek, fina aurreko hau. Una dek sakia. Gordon, Justo, kanpora. Bai. Txapa jodu eta gorriek bigarren urratsa egin dute. Ez da erabakigarria, baina 3 aukera izango dituzte orain, set bat irabazteko. Lehen aipatu diagu Mikel, adibidez, lehendabiziko jardunaldian, Armintzan azken bisetak eta beste ere bai, 3 setak, 10-9, 10-9 eta 10-8 galdu zieten Gaubekak eta Gordonek. Eta agian gaur, zergatik ez? Estebanek golpia bota intzio gorre bazpare. Baina bote egiten utzitak gero. Bai. Datorren larun batean jokatuko da hala finala arratsaldeko 5etan zuzenean ikusi ahal izango duzu hemen Euskal Telebistaren 4. katean eta ondoren Palamotzeko partida ere izango da. Gaur 2 final aurrekoak ikusi ditugu. Lehendabizikoan Urkurigaraik eta Quintanak 2-0 irabazi dute Ibarguren eta Irigoyenen aurka, eta bigarrenean Bekas eta Ormat nagusitu dira 2-0 hauek ere Ibarguren bigarrena eta Marinelarenaren aurka. Frantziarrak 4 pilotariak, bata landetatik etorritakoa eta beste 3 biharnekoak han sekulako lana egiten ari ditu Mikel azken urtetan. Bai, eta antzematen dek, oso lan hona egiten nahi ditu, jende gaztia ateatzen nahi dek, hemen ikuste, profesionaletan ja bi mutil sartuta zabestik, eta hor afizionau mailan, hor punta-puntan jende desente nahi ditu sartzen. Eta, bueno, seinale lan iten ondo ideala. Hemen sorpresik etziok. Eta bai, gaina jende gaztia eta harritzen zaila jende oso pelotari, 20 urtekin, 21 urtekin. Uste ditu frontoian jogatzen da oso modu honian. Gauza oso polita egiten, gauza oso ondo jogatzen, bai. Jo jende indartzuare bai, jende oso potentia. Baina jende oso bisila eta bai, azkarra frontoian. Bai. Urrutiak eta Gaubekak, Armintzarrek jo dituzte orain arte pilotaka da gehien, 75na. 73 Gordonek eta bat gutxiago, Fustok 72. Fustok gutxina, nik uste hau afaiba jogatuko nik, bere profesional ibilbidean ez tekela baina pasau. Afaiba jogatuko nik. Urrutiak 7 pilota galdu ditu, 6 Gordonek, baina lan ona egiten ari dira 2-2. Astera doa 3. jokoa, urdinek jarriko dute pilota abian, eta hemendik aurrerako 3 irabazi behar dituzte Fustok eta Urrutiak datorren larun bateko finalean izan nahi baldin badute.
Botea oso aurrera egin dio Urrutiari. Pelota berria da jakina. Zetero aldatu egiten baitute. Pelota oso onak, Zarata eta ana izugarria. Soinua, jo emate bai jo ikusteka ertetzea ala pelota harki, Enpale honak inda eman ezkio pelota oso ondo ertetzen den, baina ez bai jo kondo ematen. Atzera Gaubekak. Eskubiz Justo, errebotean. Bere burua lurrean zuela saiatu da eramaten. Bezala indibiak eta 15 pilotaka da. Hirugarren seteko lehendabiziko tanto egiteko. Justo eta Urrutiak erdietsi dute lehendabizikoa. Urrutiaren sakea, orainari arazoak sakeari botea behar bezala egiteko. Justo, Gaubeka. Ondo Esteban. Ezin azkenean, asko baztertu zaio, baina meritua Gaubekarena enman eta enman aritu baita. Bai, hor efektu asko sartu zio da eskerpa eta ikutu orduko jetxi eta bastartu indek hor. Bi aurrelariak aritu dira, nor baino nor indartsuago. Justo azkeneko pilotaka da, jo gabe gelditu da. Oso ederki bideratu dute Gaubekak eta Gordonek final aurrekoa. Atera du Gordonek. Utzi Fustok, Urrutia. Iñaki Urrutia, sakea ateratzeko prest. Gaubekak utzi. Gordon. Oma ezkerka da. Eskubiz saiatu da orain Argentinarra. Eutsi Gordonek. Urrutia. Esteban. Botela Ester ederki atzeratu du. Eraman goi gonen. Errebotea zaila hona da. Urrutia. Justo zazpian ederki zabaldu du. Ondo Iker. Bote egin baino lehen Urrutia. Justo. Eskuda eman dio. Gurutzatu. Gaubekak eta ezin. Ondo aidek Esteban, oso ondo aidek. Hor paetea sartzen. Asko gurutzatzen Fustoi pelota. Partido oso kompletu egiten nahi dek, lan zikina asko, pelota txarra askora ematen, lan oso hona egiten nahi dek. Bina. Ikerren sakea. Urrutia. Justo. Efektu handiarekin, Estebanek atzeratu, Urrutia. Gordon. Justo hori bai, jan egin du pilotak Gordon. Aurrekua utze egindik, Bai, behar burumak urtzio basekik hor utze egitea leheno ondala. Eta bi, urdin. Setetan, bi eta huts aurretik dira aurkariak. Gaubeka. Justo. Ematera joan da, baina gehiagi jitsi du pilota Gordonek.
4-2. Bildurrik gabe ari da pilota astintzen. Eta arrisku... Bai, normala, hor... Eramatea jute badaiz, bueno, seguridade gehiago dakak, baina aurkari ja gutxi jo ez dutzen dek. Eta nik uste ondo joatzen Iker Beare bai. Nikolarri. Urrutia. Haueka. Ezkerrez, finik uste jarrez zelan. Ondo Iñaki. Justo. Gaubeka, hortxe zuen, baina... Eharra, pelotaka da. Goiti jotakoa... Eraman. Ondo Iker. Gordonek. Urrutia. Justo. Bai, nola da sartu eta asma bindik. Ondo Iñaki. Bote egingo dio Fustori, sartu ala ere. Gaubeka. Fusto. Nola eraman duen. Bai. Okerra egin dio Fustori eta gero bere burua saldu du. Eskura. Honek. Hor gelituko da pelota. Eharra pelotaka da, Hori perfekzioa pelotaka da hortan. Eta horretek egindako lana? Bai, hori dek. Lan zikin asko eta gero harrapatu ikenian ez barkatu. Aurreko hau, bai. Hortxe zuen, Fusto ez barkatzekoa. Baina hau dek. Hobeto ez dago jartzerik. Bai. Estebaneko lako toke espezial hori zekak, ondo asmatzeik genian hor ikusgarri jadek. Berdinketaren bila, hirugarren joko honetan. Eharra erantzuna, baino... Nola eraman duen, bai. atua bezala luzatuta. Ondo honeke. Hauri bai. Justo. Hortxe izango da aurrean Argentinarrak. Eraman, Gordonek. Urrutia. Este garraure. Nun jarri duen. Bejon behiola. Bai. Iker Gordoni, Eharra. Bi aurkariak aurrean zeudela ikusita, Buruz pasatzera gain. joan da, eta pasa egin ditu. Lehen zan diuna konfiantza eta ez tekai eramatea baizik eta astintzea idek eta baita emane, Dotore. Haze pelotaka da. Aurrekoa Gaubekak, oraingoa Gordonek. Bikote bezala oso ondo ikuste xia korriak, Baina urdinak nahiko bere azkenengo aukera hauek ondo aprobetxau. Orain arte, set guztiak izan dira oso parekatuak. Gaubeka. Txapara. Urrutiak. Pena. Earki eideko aurreare oso ondo eide juten Iñaki. Pena txapa hau. Iñakiri ezintzaio gehiago eskatu. Ez. Zugarrizko mailan aide joatzen bai gaur da beste pare bat partidu eman zizionak maila izugarri ja. Gain behar degoen dala biru hilabete pala motzen afizionetan aizala jokatzen da guain maila ontako pelota jakin hemen sartzia eta palaz hola jokatzia kriston meritua. Seigarrena sakez pelotak egin beharretzuen pote txiki egin duelako. Zeo zarrapatu ikor koskan bat edo eta... Gordonen sakea. Justo. Eman Iker. Gaubeka, Gordon. Ezin. Bai. Justo, eman dio horrengoan eskubiz. Berdinketaren bila urdinak orain, Fusto eta Urrutia. Margenik gabe jokatzen ari dira. Irabat egin behar irusetak, bata bestearen atzetik. Hortxe du Argentinarrak. Ondo, lurra bota zen, ondo. Gaubeka, pelota ona du. Baita aprobetxatu ere, Earki jarri da berriz,
Zoragarria, Bai, Esteban Gaubekaren partida. Defensan ikaragarri eta erasoan ere harrapatzen dituena begira. Bai. Olako partidu ditu grabatu da jende gaztia eakutzi nola joatu berdan pales. Gaur Esteban hoxe edekiten. Justo. Gordon, ies egindakoa. Bai. 6-7. Bukatu nahiko hauek ez dien nahi bizikutzi hemen inor. Bagi, gaurrian bagi zein dakaken eta ez dio nahi aukera txiki bat eman nahi. Bai, ez natzen baldin bada. Bai ba. Oraingo ez dira bere mailara etzuli denik, baina klase ikaragarria dauka eta Eharra pelotaka da. Eharra pelotaka da Iker. 8-6. Begira, zeinen doktore gurutzatu duen abiadura handia zeraman pilotak eta 2 falta zaizkie finala harrapatzeko. Ezin. Eskerrez, ez egiat, hor asko sartzen dek eskubiz paetan kontra da eskerra intxarra aretzekak. Erba detzuen esperoko hainbeste. Bai, baina leheno beste pare bat ikusiat hor ni nire garaian besteken itxakan, da hola ibiltzen du da, baina Ikerrek esker niko natuala dik, eta nik eskerra sartuko nian motel. Baina lan izugarretik nahi dek, hor nahi da bizpairu hori fallatu. Eharra haure erantzuna. Gaubeka. Berriz, hor lekura. Eharra Iñaki. Eharra erantzuna. Berriz. Pelota txarra dau, ezin. Errebotean lortu du. Maila oso ona biatzela jekamanten idena. 9-7, 3 pilota izango dituzte. Finalean sartzeko Gaubekak eta Gordonek. Galoak hortelako atzelariaren zat azken sakea egitera doanean. 3. seteko azken sakea gutxienez. Eskatu atzelariak, Enman Ikerrek, baita Fustok ere. Erori egintzaio hori 8-9. Set guztietan iritsi dira urdinak, 8. Bai, daure gor jarrikoek hau. Iltxagan ba pelota txarra, hor emateko ere bai. Ala jundek, ematea jundek. Baina Estebanek aukera baldin badauka, errestoan saiatuko da zirte edo zarte egiten. Ondo zakatu du, eta tantoa gainera, 9. Asko baztertu zaio. Bai, ez egiat usteko ere motxa guan gaina, sake motxa, eskerpa eta jota erten inguan. Indar gutxi zeraman. Bai. Tanto honek ere asko balio du, ikaragarri. 9. sakea Iñaki Urrutiak. Irabazten baldin badute, bizirik egongo dira. Bestela bukatu egingo da partida. Hortxe du Fustok. Ez dira zer egin pilotari Gaubeka. Urrutia gondo. Berriz ere bai. Eutsi horri ere. 3. orain Fustoren txanda. Fustok ezkerka da. Aurre gelituko zaio. Errebotera doa. Bai. Oso zaila izango da hortik eramatea. Tantoa urdinentzat, Fustok eta Urrutiak bizirik segitzen duten Mikel. Bai. Aukera harra eukidie gorriak, ez dia aprobetxau eta guain jarraitu inber burrukan. Da buru altzain ber, da askotan horrek emateik amorrua. Bukauta ikusi egin gauza bat, bain berriro egin ber. Eta ikusi berra ber nola sartzeian laugarren setea da, Laurak.
Tanto bakar batez erabaki da joko hau, aurrekoa ere bai, eta lehen da bizikoa bi tantoz, beraz, parekotasun ikaragarria. 9-7 jundik du, ezta? Bai. Gaubekak 9 tanto egin ditu, Fustok 11. Pelota bat galdu Armintzarrak 6 argentinarrak eta Gordonek eta Urrutiak egindakoak 7 atzelari gorriak eta 6 atzelari urdinak. 225 pilotaka da, 115 Gaubekak, 108 Urrutiak, Fustok 105 eta Gordonek 97. Gaubekak eta Gordonek bi partidak galdu egin zituzten Fusto eta Urrutiaren aurka, baina finalean izango diren Nekol eta Ibargarai gainditzeko gutxi izan dira, orain arte gai, eta horietako bat bikote hau da. 1 irabazi zieten hemen bertan Bilbon abenduaren 9. Partida gehienak 8-5 Bilbon jokatu ditu bikote honek, baina Armintzan, Sopelan eta Larrabetzun ere izan dira. Fustok eta Gordonek ere Bilbon 8-4, baina Armintzan, Zailan, Sopelan eta Gallartan ikusi dituzte bi hauek jokatzen. Pelota aukeratze lanak orain, gorriek egingo dute, aurreko seta beraiek galdu dutelako. Eta pelotak aipatzen hasita, finalerako aukeraketa datorren aste artean hilaren 2 izango da hemen, goizeko 11:30. Ez dakigu Dan Nekol hemen izango den, horretara Bai. Guztia badez bat horrela. Gero entrenamentu iteko intentzioak ine bai, nik uste jate aukera polita bintzar azkenengo, larun bateako azkenengo entrenamentu iteko aukera polita dik, eta gero frontoi bertanin, eta bai, torrikoak ere uste diat. Nekol eta Ibargarai izango dira, eta beste biak berehala jakingo dugu, nortzu izango diren. Partida irabaztetik tanto batera gelditu dira Gaubeka eta Gordon 3 aukera izan da gainera. Bai. Eta orain agian asko sufritzea egokituko zaia. Aukeratu dute pilota gorriek, baina Esteban Gaubeka aldageletan sartu da, haren zain daude beste 3 kantxan, baita bi epaileak ere, Iker Gutierrez eta Ander Gutierrez. Anaiak orain arte partida lasaia izan da. Bai, beste inungo arazoik ez dioki, lan ondo indie. Esteban Gaubeka oraintxe atera da aldageletatik, epailea bertara zijoala, zabaldu da atea eta azaldu 40 urteko aurrelari veteranoa. Berrogeita 11 minutu final aurrekoa jokatzen hasi direnetik. Markagailua 2-1, laugarren jokoa abian Iker Gordonek jarriko du. Boteka eskarra honi ere, toki txarrean jarri dio. Bai. Horrek ondo indik. Bai, txarra guanda ondo amandik. Eskubiz orain, gora. Txarra ituko jeke, Eskubiz eman da, zuzen zitzatorren. Ikutu orduko gora jute zaixiko jek, eta gaizki eman orduko lurrea. Gordonen sakea bat eta huts. Urrutia. Beharra, gozo. Oso ondo, Iker. Justo. Gaubeka. Bigarrena. Justo gindikalia, dudipe. Eskuko pelota eta Estebanei eskura mantziok. Beha ide pixkat hor bere mailati bera, beste hirurak oso onda dituk, eta justo ide pixkat hor bere mailatik nahiko bera esango nianik.
Ez gai gaxi joatzen, baina bueno, honek dana zeki uste zen matematika dakan. Atzera Gaubeka goza pelota gaiztoa zen hori. Oire nun jarri iken, Tibera bidali du efektuarekin baztertuta. Oso momentu honean zegoela Esteban santziguten eta berresten ari da. 3 eta huts. Hasiera hobea laugarren joko honi. Gaubekak eta Gordonek eman diote. Urrutia. Egarra erantzuna. Justo. Ondo Gaubeka zenbat pelota txarkentzen ari den. Justo. Barrura ederki. Urrutia. Hori ere nola kondidion. Gordon. Urrutia eskatu. Egarra. Ondo Iker. Ondo. Sartu badazko ere, ondo egin du. Hori ez. Bai. Nire ustez airea sartzeko euan erresa, baino aukeran naio airea. Zuzon pelotaka ona izan dek. Set honetako lehendabiziko sakea izango da Iñaki Urrutiarentzat. Atera du Armintzarrak. Gordon, Fusto. Ezkarka da. Urrutia. Hau ere iaia eraman zuen. 2 eta 3. Berdinketaren bila Urdinak. Huts orain Gaubekak. Bai. Gutxi indizkik, Ederki jarri du sakea 6 inguru horretan. Bere herrikideak. Iñaki Urrutiak. Berdinduta daude markagailuan. Sakea Urrutiak. Errestoa Gaubekak. Justo. Egarra sartu dugu zuloa. Zuloa sartu ikonek. 4 eta 3. Eta huts galtzen hasi dira, baina 4 tanto jarraian egin dituzte gero. Bai, momento latza guan behar jentzate, baina buelta mantziotek. Utzi Gaubekak, eraman, naiz eta toki gutxi zeukan Gordonek, ondo orain Fusto, baita Gaubeka ere. Ies egin dio. Oskarrena, Fusto eta Urrutiarentzat. Bai, bost eta utzeko partziala, Urrutiaren sakea. Gaubeka. Justo. Ona pelotaka da. Urrutia. Ezki jarri da orain eta 6. jarraian. Bai. Bai, momentu txarra ditu pasatzen gorriak. Partidoko lehen da bizikua, Bakoitza gutza egite pare bat indizkie eta laugarren zeta 0 buelta mantziote Gurdinak. Utzi orain Gaubekak. Urrutia. Ondo.
Justo. Egarra eskerretik eskerrea, Gora. gora. 7-3. Kantoak erraz doaz orain. Bai, aldatu indek hemen, partidua. Aldatu inde partidua. Argi. Eni esango Urdinak ikusgarri batzen nahi dian ikan, ezta? Urdinak bere mailan nahi ditu partidu osoko mailan. Gorriak etorritu pixka bera nik uste dut. Atzera Estebanek. Urrutia. Hau ez da kokiltzen. Gaubeka. Orain bai. Urrean Fusto. Gora. Ordonek. Lau pelota utxegin dizituen, set honetan. Bai. Eta ez momentu hona, geho bosgarren setearen nola orkestea izen, ire buruare ze konfiantzakin, da... Ia. Gaubeka. Okaldi egin nahi zuela iruditzen zait. Nire bai, agitu zaiak. Justo. Kanpora. Bai. Iker jogatzen ahiuan partido izugarria irutu zaiak, nik esango nian behin ikusi zioten partidu gonena, eta laugarrengo sete honetan ziero gertu dek. Ez egiat hor guaindikan hirugarrengo setian behatzi eta zazpi hortan gehatu dan, ez da askotan buruare hortxe gehatze zaik eta hor jakin inberde gortik ateatzen. Ez horrek eragina eukidun bere buruan, baina ziero gertu dek. Bosteun pilota gati pasa berriak dira. Justo. Nik uste ja boskarrenean pensatzen ari direla horiak. Bai, nike bai. Bueno, baina harki jozio bintzat. Urrutia. Justo ondo utzitakoa. Urrutia. Ondo eskatuta, Iñaki. Eta handia egin dio Ikerri. Justo. Gara pelotaka da. Ora, bukatu da laugarrena, boskarrenak erabakiko du. Goiti behera egin du bikote batek, goiti gora besteak. Eta berdinduta iritsiko dira. Azkenekora, 3 eta 8. Aurretik hasi dira gainera. Bai, 3 eta 8 eta 10 eta 8ko partia da, Ikusin berbain bosgarrengoa nola sartzian laurak. Urdinak basekiu, urdina tope, illa finaletik kanpore ikusiko dituan. Eta gorriak, hor Esteban pixka nik uste diat hor lan pixka tinberdik aldageletan, Ikerrekin, animuak, astindu txiki bat eman, mutilai bildurrak kendu eta nola da gora bota berdik Iker. Zeba bera etorri dek. Eta ez diat uste fiziko arazu izangoan ikan, nik uste diat hor buruz guen ikan irugarrengo seteko, utzegit hortaz pentsatzen eko ala. Eta hori astu berraziok eta guain partio guztien idun egin behar. Izugarrizko maila mandiuk eta horta hueltatu berdek. 2 eta 8 irabazten hasi dira Gaubeka Gordon. Eta hirugarrenean 9 eta 7 aurreratu dira. Tenisean 3 match ball, esango lukete. Izan dituztela eta 3 alferrik galdu dituzte. 526 pilotaka da, 144 Gaubekak, 123 Fustok eta Urrutiak, eta 116 Gordonek. Fusto gola zetorrek, leheno gutxina, guain nahi deia bigarren ziok. Partidu dukatzeako, irabazte baik, ez aurrena jarri. 14 tanto egin ditu Gaubekak 11. Artzelarietan, hots desente pilatu du Iker Gordonek azkeneko joko honetan, eta Urrutiak egindakoak 7 ditu eta
Galdutakoak beste 7. Pilota zaleak zain, Oskarren jokoak zer eskainiko. Irabazten duen bikoteak datorren larun batean Nekol eta Ibar Garairen kontra jokatuko du. Hemen bertan, arratsaldeko 5:00 zuzenean ikusteko aukera izango duzue hemen Euskal Telebistaren 4. katean. Lau protagonistak, laurreko honetakoak kantxan dira. Ordu bete eta 3 minutu pelota jokatzen hasi direnetik. Hasi da 5. Gordonen sakea. Justo Gordon. Iritsi da Argentinarra. Ondo pasado Estebanek. Aurrelariak nor menderatuko. Justo. Ez. Urdinentzat aurrenekoa. Pelota berria. Lanak izan dituzte mugitzeko. Eta indarrak gero eta eskasago. Bai, gero esan dio, hasierare oso gogorra diela eta 5. setan hemen antzeman godek. Luze. Opariak hemen gazti. Ateako dituk, Iker Gordon. Urrutia. Esteban. Manda atzeratu du justo, gau ere bai. Aire. Hirugarrena jarraian Argentinarrak, Esteban. Antxe, joditu lauon, ezkerrez. Gordon, erdira, Urrutia. Gau beka sartu da. Urrutia. Hortxe du Justo. Onda. Txapa, merezi zuen gehiago. Ondo enpalatutakoa izan baita. Tanto gehiena bereiek agindu dute. Bai. Hortxe jastea jundek, Bi eta bat gorriak aurretik. Gau beka. Ez du enpalatu. Hori ondo zior. Egarra, gozo. Haure bai, fustona. Oentxe ari de. Bai, nik hoxe pentsatu diapa. Oentxe ari da pelota hoi bezala astintzen. Ezker eskubi baina. Lagintzen, ikusten dek noen laubia nahi dek. Utz orain Gordonek. Bina. Oantxe edek justo bere joko egiten. Bera agintzen, dantzan jartzen. Aurkariak 5. gozetian, baina alare, bai, ez dik inungo desastrekin da partidua mantendu dek. Geolaunak, lan oso ona intziok, Oso ona. Eta oantxe ematen dek, oantxe egidek bere karta joatzen. Baina, bueno, binazi ez dik, oandik hemen asko faltadek eta Estebanek eta Laurak zer esan asko emango die. Urrutiaren sakea, gau beka. Gordon. Arkiziok hori, ondo Iñaki. Oire bai, Zuloa. Oso ondo Esteban, bi jarraian inbizik oso antzekuak, Hala bezarin ondo jarri duen oain ere pala Urrutiak. Bai, gozo. Jarri eta ia frontisean ipinduta. Da altura eman, da oso ondo.
3 eta 2. Partido zona ikusten egituko, Bai. Eskura. Ederki pasadu Bai. Estebanek. Urrutia. Eskatu eta utzi. Justo Iñakiri. Hortxe du argentinarrak. Antxe ematen ari da, pelotak adarik latzenak. Abiadura gehien, azken set honetako pelotaka datan. Hore, berdin zuak ungueken, seinali emateik, Urrutia. Egarra, Esteban. Ondo Iñaki. Laugarrena gorrientzat. Oso bat gehiago ematea falta izan zaio. Pelotara hobeto iris zedin. Labur gelditu zaio. Lau eta 3. Ondo zio gori. Atzera Fustok, ondo. Ondo Iker, Niko indik. Azpitik orain Bai, Fustok. Ondo. Beste bat. Eutsi Estebanek, ezkerrez Fusto. Oraintxe harri da, erritmo hartzen. Eta botadu pelotari gonena. Bai, eharra zitxakan ba. Eharra zitxakan ez txikitzeko. Jendean aguantxe, bero zioak, Bai, jendearen marmarran, Bai, nabarmena izan da. danak bulle indie. Ez genian, espero inorrek eta holako utze egiten bat. Bost eta 3. Beste hainbeste behar dituzte. Finalean sartzeko gorriek. EUBK. Ondo! Ondo, ez oso ondo. Hauneke bai. Erori egitzaio Bai. Fustari. Bai, justu gorak haindik, baina gero hiru utze egite, bai, erraz samarrak. Jokuan gora haindik da hiru utze egite nabarmen samarrak indixi. Hiru tanto jarraian egin dituzte EUBKak eta Gordonek. Hor Ikerrek kiston pelota emandik, lurretikan. Esteban eharra, haude, azpitikan defentsa latza. Justo. Ezker hor maikotuta oso ona. Ondo! Txokoti zabalera, etorri eta ze bi pelota eraman dituen gaur beste. Estebanek, bai, lan eharra indik defentsa guaine. Eta Urrutia partida ikaragarria jokatzen Bai, dira. bai. Huts berriro Justo, 7 eta 3. Bai, Ondoen jokatzen ari zenean. Estebanek izugarrizko lan egiten nahi dek, izugarria. Baina honek etziagan, etzerrez, behantzat bintzat. Beste hozen nintzat, bai, baina behantzat batez. 7 eta 3, animoak urdinei publikoak bukaera ere orekatu ikusi nahi baitute. Bai. Guztia jendia goi nahi dik pixkat, emozio gehiago nahi dik. Baina gorriak ez. Gorriak amarren nahi iritsi lemailen. Justo. Bihurritutakoa pelota. Bai. Bihurritutakoa. Bai. Oso ondo jarri dik horre. Lau eta 7. Sakea Urrutiak aterako du. Jendeari isiltzeko eskatu dio. Bai, ez nago kontuatu. Estebanek. Bai. Justo.
Gaubeka. Urrutia. Eskubizen, Eharra. Gordon. Eharra gaure, Eharra Ondo. gaure. 5 eta 7. Botara ziten di gor eskerpaetia. Pilotak hori asko esautze dira. Hor paetatik ez de gertetzen pelota hori dana ikin berdiok oso txarra dek. Errekuperatu ditu, lehen galdutako 2 tanto orain, Fustok, 5 eta 7. Bai, hortxe zebestik, ez de 2 tantonaldia, Ondo. Bai, ondo Iker. Gaure, Txarra, txarra. 6 eta 7. Bai, emozioa jendiak hementzekak. Hiru eta 2 amaitu ziren euren arteko ligaskako 2 partidak. Emaitza horrekin amaituko da gaurkoa ere, gaurkoa garrantzia handiagoa du, baina ez dakigu noren alde. Eroriko Luze. Sakez falta egin du. Bai. Este momento harra, motel. Este momento ona. 3 falta. Bai, esti Messi ba, Iñakik, Ostra, gorra, golako momentu batian, baina, bueno, goendik gatzen dek, finala. Urrutia. Ondo. Baita honeke. Gaubeka. Justo. Eharra. Hortxe du, bila joatekoa. Eharra, hau. Ondo, Itxingo da, Iker. Bai. Justo, botera. Lehen eskatu eta utzi egiten zuen Fustok, orain bera sartzen da. Usteko entzunarren. Ondo, Esteban. Tanto, 9. Bai, Fustore hor pelota txarra eguan, da botelazter altura askokin sartu dek, da oso zaila dek hori. Usteko ere eguan Eharra. Lehen 3 aukera izan dituzte irabazteko. Orain lau izango dituzte. Bai, Lau pelota, 3 txegin ditzakete. Borrilak emerita ondila zekatek, Bita utziraz eta bina jarri eta guain hola jartzia merita ondiko final horrekoa. Baina bukatu inberlanak. Bukatu dituzte, 10. Gaubekak eta Gordonek egin dute, eta finalean beraiek izango dira Nekol eta Gordonen kontra. Bai, eta bueno, merezimentu osoz, baina urdinak lan ona indie. Eta bai, gorrilan nik uste diate Estebanek izugarrizko final horreko indik, nik uste diate emarkatzeko ditakua. Eta Ikerreke hor utzune aldi txiki eruki 4. setian, da gero beste lausetak oso maila altuan goatu. Bueno, arnaz pixka bat Bai. utziko dugu. Zarra nekautaziok. Zorionak, Esteban. Eskerrik asko. Lo cerca que estaba y lo que ha costado. Muchísimo. La verdad es que ha parecido que ya estaba con el 2-0, creo que nos hemos puesto 9-7 o así también. Pero hay que hacer el 10, el 10º y joder, he tenido ahí 2 para acabar, pero ya entra el nervio y el brazo no te va y hasta ahora, hasta este último tanto. Bueno, has defendido como un león. Sí, la verdad es que sí. Yo creo que hemos empezado muy bien y atacando también, pero en el tercero y cuarto han llevado ellos la iniciativa y se ha visto pues, que nos han dado un repaso, sobre todo el cuarto. Y en el quinto, bueno, a base de pelear, Iker igual, yo creo que le he visto igual algo tensionado, no le iba el brazo y bueno, he hecho lo que he podido y bueno, entre los dos al final hemos sacado adelante el partido. El más joven, el de tu pueblo, ese sí que parece que tiene la tuya. Sí, la verdad es que es muy frío, ¿no? Por dentro yo no sé cómo estaría, pero la verdad es que es un gran pelotari y tiene un gran futuro por delante y aparentemente eso, ¿no? Se le ve tranquilo, hace muchas buenas y hay que buscarle las cosquillas y meterle la pelota muy dentro para que la falle. Bueno, ya sabéis que tenéis contra Necol y Bargaray, ya les ganasteis en la liguilla. ¿Cómo llegáis? Sí, pues la verdad es que con el partido de hoy muy alto de moral, ¿no? La verdad es que
ya estoy sin problemas de hombro y la verdad es que estoy gozando, estoy disfrutando otra vez jugando como hacía tiempo y la verdad es que yo me veo muy bien, a ver si entrenamos fuerte esta semana y les damos pa'l pelo. Muy bien, gracias. A vosotros, eskerrik asko. Entzun duzue, irabazteko intentzio guztiarekin etorriko dira Esteban Gaubeka eta Iker Gordon, eta gaur momentu batzutan egindako oker txiki horiek ere zuzentzeko denbora izango dute astean zehar. Lehen aipatu dugu, Mikel, behar bada Gordonek buruan 3. set horretan utxe egindako aukera edo ibiliko zuela, pixka bat urduri edo jarri dela eta behera egin duela, baina bueno, azkeneko setean konpondu dute. Hor dituzue datuak, Fustok 19 tanto egin ditu, Gaubekak 14. 8 tanto egin ditu Gordonek, 7 urrutiak, galdutako gehiago, Soapeloztarrak 15. 673 pilotakadako neurketa izan da, gehien Gaubekak 182, Fustok 2 gutxiago 180. Partida gogorra izan da, ordu bete eta laurden pasatxo. Mikel Aierbe datorren larun bat arte. Bai, oidek. Arratsaldeko 5etan Euskal Telebistaren 4. katean izango gara zuzenean Kutxabank Ligako finala ikusteko. Nekol eta Ibargarai, Gaubeka eta Gordonen aurka. Datorren astera arte, agur!